Kaixo. Konpetizio aldaketa dator. Nola egiten diozue aurre kopari, konpetizio berri honi? Bueno, da txapelketa bat edo kopakoa asko gustatzen zaiguna, ez? Asko gustatzen zainei txapelketa hau eta ez dugu hasieratik uste, nahi diogu seriedadia eman eta bueno, nahi dugu aurrera egin, ez? Bueno, horretarako Gernikan irabazi beharko dugu partidu bakarrera eta baina bai, oin buruan hori daukagu bakarrik. Konpetizio honetan normalean minutu gutxien dakatenek aukera izaten dute, horretarako aprobetxatu duzu partidua baita ere, ligara begira jendeak erritmo hartu dezan baita ere? Bueno, irabazteko. Nik ez ditut hartzen partiduak ritmo hartzeko edo frogak egiteko edo nik egiten ditut partiduak irabazteko. Buruan daukadana irabaztea da. Logikoki, pixkat, aldaketak egingo ditugu 11koan, baina talde lehiakorra aterako dugu, lehenengo taldeko jokalari guztiak, eta alde hortatik, buruan daukaguna da irabaztea, ez? Ez minutuak ematea inori Hori lagun arteko partidutan egiten da. Normalean, txikiak izaten duen abantailak kakotx artean edo heldu behar dionari ilusioari da. Atal horretan zuek, pausu bat aurrera eman beharko duzu, esan nahi dut, hortan ezin dizuete irabazi, edo arrisku hori badago. Bueno, partidu hauetan, partidu bakarrera da, zelaia ere ez da guk normalean erabiltzen duguna, bueno, a ber eguraldia egiten duen, gauza askotan, berdindu egiten da asko partidua, ez? Eta nik jokatu izan ditut partidu horiek txikia izan da baita ere, eta batzutan irabazi ditugu, orduan, ez dago fidatzerik eta gauzak ondo egin behar dira irabazteko, eta gainera nahi dugu, azken urteotan Eibarrek kopan ez du ibilbide oso luzea egin, eta nik ematen diot garrantzia txapelketa honi, eta orain badaukagu jendea jokatzeko, be bai, ez da, bakarrik jende gutxi daukasunean, askotan kopak ez dizu mesede handirik egiten, baina momentu hontan badaukagu lesionatu gutxi ditugu, eta jentea jokatzeko prest dago, eta alde hortatik, nahi duguna da partidua ahalik eta ondoen prestatu, partidua irabazteko. Ze garrantzi ematen diozu berdegune ezberdina izateari, belar artifizialari? Bueno, nire ustez horregatik da polita kopa, ez? Aurrera egiteko baldintza guztietara moldatu behar zarelako, askotan talde txikien kontra, talde handien kontra, partidu bakarrera, etxetik kanpo, zelai ezberdinetan, belar artifizialeko zelaietan, horrek dauka asko gustatzen zait formato hau, eta beti saiatzen naiz, aurrera egiten txapelketa honetan, ez? Eta azkenean aldetik, ze eskatu behar diezu jokalariei partiduaren atarian? Oso pozik nago jokalariekin, bereziki jokatzen ez dutenekin. Kriston jarrera dute egunero, eta alde hortatik, egunerokotasuna oso garrantzitsua da entrenatzaile batentzat, ez da bakarrik gauzak ondo doazela eta partiduak irabazten ditugula eta taulan goian goazela, hori garrantzitsua da, baina nik garrantzi handiagoa ematen diot egunerokoari, ez? Eta hemen egunerokoan lan giro ederra dago eta gutxien jokatzen dutenak ere kriston jarrera dute. Beraz, alde hortatik ez nago kezkatuta eta eskertuta nago, ez. Lehen aipatu duzu lesionatu gutxi daukazula, baina bueno, bai defentsan agian hor minutu asko konzentratzen dira, osea, filialeko, inor ez tozu deituko partidu honetarako? Ez, badaukat jendea, lehenengo taldekoa eta batzuk minutuak behar dituzte, eta ez behar dituzte, baizik eta merezi dituzte, eta orduan, badaukagu jendia jokatzeko, Anaitz ere errekuperatu genuen aurrekoan, beste bat gehiago daukagu, eta bagaude jende nahikoa, partidu honi aurre egiteko, eta hori, seriedade guztia nahi diogu eman, eta joan ara irabaztera, ez. Bueno, azkenian bai, oin prioritatea Gernikako partidua da, baina bueno, ezin leikegu ahaztu, hurrengo astelehenean, oso partidu garrantzitsu bat, daukazutela Zaragozan, eta gainera, bueno, etxetik kanpo hor aurrera pausu bat egiteko momentua ero, momentu egokia izango litzateke, ez? Bai, bueno, zaila da, ez, etxetik kanpo asko berdintzen ari gara eta etxean irabazten, ez? Hombre, Nahiko gendun dana irabaztea etxean eta kanpoan, baina hori ba, futbolean ezinezkoa da askotan, eta bai, hor badaukagu hobetzeko, eta baina esaten dizudan bezala, niretzat partidurik garrantzitsuena Gernikakoa da, eta hori daukat buruan. Gero Gernikakoa bukatzen danean hasiko gara Zaragozakoa prestatzen, baina ez lehenago, ez? Partidu bati garrantzia eman nahi badiozu, landu egin behar duzu partidu hori, eta ahaztu hurrengoa, ez? Eta hurrengoa Zaragoza da, orduan hori ez daukat, egia da, ez daukadala buruan oraindik, ez. Bueno, erderaz tokatzen da orain, sentitzen. ¿Cómo afrontáis esta nueva competición? Bueno, pues con ilusión, ¿no? Creo que es una competición súper bonita, que aquí también ya hemos tenido experiencias muy bonitas en ese aspecto y creo que es una competición que le queremos dar máxima importancia desde el primer día, ¿no? Y para eso, pues, el formato tan bonito que tiene esta competición es que tienes que amoldarte a jugar fuera de casa ante, pues, a veces equipos más grandes, más pequeños, en superficies como hierba artificial, en otras condiciones, y eso es lo que hace bonito, ¿no? Que se igualan mucho los partidos. Ya vimos también ayer en muchos casos que son partidos que se deciden por muy poco, aunque juegues contra equipos de categoría inferior, y en ese aspecto, pues, le tenemos que dar máxima seriedad y no tengo duda de que así va a ser, ¿no? Pocas confianzas, ¿no? Pese a que os enfrentéis a un equipo de segunda RF. Sí, ya me he enfrentado yo siendo yo el pequeño y sé que se iguala mucho, ¿no? En cuanto a motivación, en cuanto a las condiciones del campo, en cuanto a te tienes que poner a la misma altura que el equipo contrario, si no, pues tienes muchos problemas y seguramente los tendremos, ¿no? Porque ellos también dentro de su categoría es un buen equipo y intentar nosotros nuestra superioridad plasmarla y sobre todo ganar, que es el objetivo que queremos para pasar a la siguiente ronda. Te preguntaba antes en euskera, normalmente en estos partidos se da minutos a los menos habituales, ¿va a ser así? <laughs> Estos partidos para mí son para ganar. Dar minutos, no soy yo de dar muchos minutos, doy a los que se lo merecen, que en este caso son todos, ¿no? Que estoy encantado de los jugadores que no están jugando, pero si no fuera así no doy minutos, no es la Copa para mí una competición en la que juegan los que menos minutos tienen. Juegan los que creemos que están mejor para este partido para ganarlo. Y en base a eso haremos la alineación. Estoy encantado con todo el equipo y si juegan los que normalmente no suelen jugar es porque se lo merecen y porque confío en ellos para ganar el partido. Si no, no es para mí la Copa una competición para tirar o para que jueguen los suplentes en este caso, ¿no? Es una competición para que el Eibar haga hacia adelante todo lo que pueda y llegue hasta lo máximo posible, ¿no? Motivación, ese suele ser el arma que le queda al pequeño. ¿Vosotros cómo vais a afrontar ese aspecto? Porque puede ser al final el definitivo. No estoy nada preocupado por eso. Creo que les veo entrenar todos los días al equipo, veo entrenar desde el primero hasta el último, el que menos juega, a los que menos minutos tienen, que, pues, no sé, a Ander Cantero, a Olave, a Aketxe, a, no sé, los que menos minutos tienen los veo entrenar, y más tranquilo no puedo estar. Sé que son de 10 en eso y no es un problema que si no nos va bien será porque no estemos acertados o porque no nos salgan las cosas bien, pero a nivel de motivación, de intensidad y eso, este equipo no tiene ningún sospechoso, vamos. Le das importancia al hecho de que el campo sea hierba artificial. No suele gustar eso demasiado a los profesionales. Yo creo que no, es lo bonito que tiene esta competición y a mí me encanta el formato, ¿no? Creo que poner excusas y eso no, yo creo que es muy bonito que se igualen los partidos porque tienes que jugar, el equipo de superior categoría juega fuera de casa, se hace a un partido y lo haces en condiciones, pues, que igual no tienes todos los días, como jugar en campos de hierba artificial. A mí eso me encanta. Me encanta que la competición sea así y al final el que va llegando a las rondas finales es el que mejor se adapta a las dificultades, a todos los terrenos, a todas las situaciones y por eso a mí es una competición que me gusta especialmente.